Bueno, egunon, hemen daude ja, altza BH-ko, DBH bateko ikasleak prest. Irakurketa astea izan dugu aste honetan, aste guztian zehar lehenengo ipuin labur bat irakurri genuen, atxagarena, eta gero poesiaren inguruan aritu gara, poesia eta bertsoa poesia eta musikaren inguruan orduan. Gaur irakurketa jarra egingo dugu, 21 poema landu ditugu 21 geletan, eta gaur 21 geletako ordezkariak edukiko ditugu, bale? Azteko DBH bateko ikasleak izango ditugu, Oroitz eta Pablo, Miguel ez da etorri azkenean, ez? Gaur, orduan Sergi eta Faitz, Matias eta Ander, eta Mario eta Noa. Orduan, hasiko dira, bateakoak, venga, Oroitz eta Pablo. Animo, eta Mikel Lauaren zea bat daukazu, ez? Poema bat, ez, baina hemendik irakurri barrezu, Tiak, venga. Buelta eman, eta hiri begira. Venga, Oroitz. Baga, biga, iga, laga, boga, sega, sai, soi, bele, armatiro, pun. Sirristi, mirristi, gerrena plat, olio sopa, kiki, lizalda, urrupe, dan edo klik, kiki, miliklik. Oso ondo, venga, bigarren ekipoa, Faitz eta Sergi eta Faitz, eta Juan Mari Lekuonaren poesia batek. Kukuruku, Zer diozu? buruan min, Zerk egin? eserik non, Berroan, beroan non, urak hil, urak non, behiak edan, landan, landan zertan, hasi eriten, hasia zertako, olioen dako, oiak zertako, apesan dako, apesak zertako, mesa emateko, mesa zertako, gure arimak salbatzeko, Oso ondo, Sergi eta Faitz, eta hurrengo ekipoa, Xabier Leteren poesia batekin, Matias eta Ander. Egarra ekipoa. Herria, hain zahar eta hain berria, noiz hautsi behar duzu. Katearen legea, noiz izan behar zara zure etorkizunaren jabea, nagusirik gabea. Oso ondo, bikote, eta Mario eta Noa, azkenengoak. Zitzaz jaio zaizkit sabelan, ondoen gizan botanikaren diskripzioaz. Esan nahi nizuna esan gabe, zabelpean hil zait beste zitz guztiak bezala. Bueno, eskerrik asko, lehenengo mailakoei, lan eharra, zaila izan da? Txalo bero bat, zuen buruei. Oso ondo, hemendik aurrera ja esan dezakezu etxean, poesia ere bakizula zerbait, ikasi dezuela, bale? Eskerrik asko, eta hurrengo arte.
Bueno, egunon, berriz ere, DBH bikoak ere prest ditugu. Denengo aurkeztuko zaituzte guztiak. Xabier Amurizaren poesia bat Lucia eta Alexek irakurriko dute. Joxan Hartzerena Aizea eta Leirek. Kirmen Uribenena Malak eta Jesurik. Eta Jon Maiarena Iban eta Markelek. Osea, biakoak, venga, Xabier Amurizarena. Egunez eta gauez entzuten dugun haizearen hotza. Batzuetan bare, besteetan bizi gaur leuna bihar zorrotza. Hala da, edo hala behar du, bertsolarien, ahotsa parean zer den ura kantatzen bizitza, naiz eriotza, zuak burdina bezala landoz bertsolaren bihotza. Xabier Amuriza, 1977. Oso baju, orain ere ez? Mikrofonotik ez? Arazo teknikoak ditugu. Bai, entzuten da? Bai. Soinu froga, zuzenekoaren arazoak. Oin entzuten da? Bai, gutxi gora bera entzuten da. Bale, hor da, mikroa gerturatu eta altu hitz egin, bale? Lotxari gabe gelan bezala. Jarraituko dugu, edo ez? Bai, venga, bibekoak, Aizea eta Leire, zuen txanda, Joxan Hartzerek. Maite ditut maite geure bazterrak lanbroak, izkutatzen dizkidanean, zer izkutatzen duen, ez didanean ikusten uzten. Orduan, azten baina izkutukoa nere barruan bizten diren, bazter miresgarriak ikusten. Venga, bizekoak, Kirmen Uriberen poesia irakurtzeko, Malak eta Jesuri, poliki, altu eta lasai. Bada gorroto dudan lagun bat, zuaitzean gore egin nahi dudanean, ez, hobeto ez, esaten dit, lapraz teroriko zara lurrera. Bada gorroto dudan lagun bat, futbolean jolastu nahi dudanean, ez, hobeto ez, esaten dit, ipurdi azpitik sartuko izute gola. Bada gorroto dudan lagun bat, gustoko neskaren gana urratzean, ez, hobeto ez, esaten dit, ez du zurekin nahiko berak. Bada gorroto dudan lagun bat. Anaia txikiari musu bat eman nahi badiot, ez, hobeto ez esaten dit. Ez noto egingo duzu umea. Bada gorroto dudan lagun bat. Lagun horren izena Lotxa da. Ez, inola ez, esaten diot gauero. Bihar, ez dizut kasurik egingo bada. Oso ondo ba, laguna eukitza ona da, baina Lotxa da lagun txarra ez, gorroto dugunat. Ez, lan ikusi egun bezala, eta orain ikusten ari garen bezala, pixka Lotxa. Ba, hoxe. Eta azkena, Jon Maiaren poesia, abesti bat, oso ezaguna, Iban eta Markel, animo. Mikroa gertu, eta Lotxa igabe, bale? Azken arnaz eman nahi nuke, eguna iritzen ari da. Azken arnaz eman nahi nuke, bertsoak entzaten dira. Azken arnaz eman nahi nuke, kantari nator herrira, azken arnaz eman dugu eguzkitik eguzkira, azken arnaz eman nahi nuke itsasoari begira. Eskerrik asko, txalo bat, DBH bikoentzat, oso ondo, ekipo. Eta orain, DBH irukoak prestatzen ditugun bitartean, musika pixka bat, eta gero, musika.
Bale, hemen daude ja prest DBH irukoak, iruatik Izaro eta Oiane Karmele Jaio, irubetik Raudi eta Lukasek Isia Rozas, Ismael eta Luarrek iruzetik Juan Cruz Igerabide, eta Joseba Serrena India irudekoak Maria eta Izanek, bale? Hasiko ja Izaro eta Oian, gitorri. Gozari aztarnak, ez dira domeketako pagak, ez dira marrazki bizidunak, parkeko jolasak edo benetako lagunak, faltan sentitzen ditudanak. Ez dira uretan egindako zangak, futboleko izerdiak amaigabeko urak. Ez dira guruin zaporeko meriendak, esneetan bustitako gaietak, faltan nabari ditudanak, goizero. Nire Espainetako gozari aztarnak, txistuaz bustitako zapiarekin, garbituko dituen norbait, oraindik badela jakitea da. Benetan falta zaidana, Karmele Jaia. Oso ondo bikote, orain irubekoak indartxu datoz, Raudi eta Lukas, Isia Rozasen poema batek. Zerutik zintzilik diraute, mina eriotxa gorrotoa. Nora doaz? Odolaren estanda zipristindurik koloreetan emiltza dira, eriotz utxalez nekaturik dagoen eskua aurrera. Nora doaz, deirak, urrunak, oihartzen, intxira. Eskerrik asko. Bale, eta iruzekoak, Ismael eta Luar. Zazpizaku bete nituen gauez, izarrez eta ilunez. Zazpizaku bete nituen egunez, berunez eta ordinez. Zazpizaku bete nituen zeruz eta lurrez, eta naztu nituen egunak gauez, eta naztu nituen gauak egunez. Ez eman azukrerik maite, banaiz eta nahikoa ezti. Ez eman gatzik maite, banaiz eta nahikoa bizi. Emadazu musu bat maite, beti naiz eta zure egarri. Eskerrik asko, bikote. Hau, poesia baino bertsoa izan da gehiago, hola momentuan esatutakoa. Maria eta Izan, ongi prestatu etorri dira, irudekoak. Presoa zelda bakarrik mintatzen bezala, baina ez armi-arma bati galdetzen dio, noiz arte armi-arma. Berehala zintzilikatu eta harria luzatzen jaisten da, eta badirudi harri luze hori dela armi-armaren erantzun. Bale, Joseba Serrena Indiaren poesia entzun dugu, eta azkenengoak, Javier Aramendirenak, Eneko eta Urko. Milanera eraman ditut nire hitzak. Bizitza ekaitz bat, aiz indartsu bat da. Bizitza ekaitz bat, aiz indartsu bat. Bizitza ekaitz bat, aize bat. Bizitza ekaitz bat, bizitza bat, bizitza. Noizbehinka bizitza bera nekatu eta etenaldi bat egiten du. Noizbehinka bizitza bera nekatu eta etenaldi bat. Noizbehinka bizitza bera nekatu. Noizbehinka bizitza bera. Noizbehinka bizitza. Noizbehinka. Javier Aramendi. Oso ondo, Javier Aramendiren borrago eramarena, horrela da bizitza.
Eskerrik asko DBH irukoak, txalo bero bat zuei, urrengoan gehiago. Agur.
Haude, laugarren mailakoak prest ditugu, batzu galdu dira eskolatik zehar, baina bueno. Orduan, Carmele Jaiorena, Izarok eta Oianek egingo dute. Isi Arrozasena, txoin, ez. Alaine Agirrerena, Daniela eta Naikarik, zobiok. Arkaitzkanorena, Danele eta Unaiek. Eta Gabriela Arestrina, Martin eta Aranek, vale? Osea que, animo. Lehengoak, Daniela eta Naikarik. Idazten dut neure burua sartu dudan kartzela honetatik eskapatzeko. Idazten dut giltzaz itxitako gelak eta komunak eta armairuak irekitzeko. Idazten dut beti zarratuta dauden leihoetatik zirrikitu bat zabaltzeko. Idazten dut ziega pareta zuri hau urratzeko. Haizea zar dadin, behintzat arnaza apur bat hartu dezadan. Idazten dut neure burua zulatu eta barruan burmuina jaten ari zaidan zizari lodi hori ahalik eta batzuekin hartu eta erauzteko. Idazten dut ez dakit zertarako, baina idazten dut. Ondo, ikote. Vale, bigarrena potentea da, Baskiat, Daniel eta Unai, Arkaitzkanorena. Ni naiz Baskiat, gaur problematikoa. Topera bizi nahi zuen rasta hileko gazte, salo, merkatuak irentxia, maitagarria, jasangaitza, sakona, azalekoa, naturala, artifiziala. Zuk nahi duzuna jada hilik nagoenez gero. Ni naiz hori, dirurik ez euskanean edo bere gameloak utxe egiten zionean. Washington eskaren lo egiten zuena, bi telebista eta bi gramola topera jarrita pintxatzen zuena, lapurra. Bilaua, aingerua, errege koroatua, frakasoaren ama eta mama, arrakastaren semea eta bilo errasta. Biz biloba, begien ondoan, aur bozatu baten tristura biztakoa zuena. Nola ez 27 urtekin, gaindoziaz hil zena. Lurpetik besoa atera nahi duena. Ilarari bere gustuko azken zertzela da margotu. Azken telefono zenbakia apuntatu, eta ezabatzeko. Ez gauza, Brulingo hilerri honetan eta bere kuaderno bakoitzean datzana. Ni naiz Baskiat. Oso ondo, eta etzen erreza. Eta Martin eta Aranek, Gabriel Arestirena. Egia bat esateagatik. Egia bat esateagatik, alauak hil behar bazaizkit, Andrea bortxatu behar badidate, etxea lurrarekin berdindu behar bazait. Egia bat esateagatik, ebaki behar badidate nik eskribitzen dudan eskua, nik kantatzen dudan mina. Egia bat esateagatik, nire izena kenduko badute euskal literaturaren urrezko horrietatik, inoiz, inola, inun, ez naiz isilduko. Oso ondo, goaz, gora eta orain eritze egingo du bikain. Bertso poesia egingo duen eritze, venga, animo eritz. Itziar Ugarterena. Gaua da, lanetik bueltan eta zu baino ez kale osoa, atzetik noa, pauso bizitu duzu, eta bihurtu gabe azkarrago zoaz, azkarrago orain azkarragoa zoaz, giltzak ukabilean bildu, eta taria gelditu zaren arte, aurre hartu dituzu, eta solik orduan begiratu didazu, begitik eutsi duten dardarka elkar ezagutu dugu. Ondo eneritz, Itziar Ugarterena, eskerrik asko laugarren DBH-ko denoi, ondo pasa oporrak, eta hoxe, txalo bero bat.
Bueno, eta gaur goizeko poesia irakurraldiakin bukatzeko, txuleta falta zait. Batxillergoko ikasleak falta dira, eta asteko julen hasikoa, Jose Antonio Ormazabalekin. Maindire zuri artean eskutatzen dira nire ametsak, berdinak direra zuria eta beltzak. Nazio pobrei laguntzen dietela nazio aberatsak. Diruak baino gehiago balio duela bizitzak. Izildu direla betirako, bomba eta fusilotxak, baina jakitzen naizenean pena hartzen du nire bihotxak. Maindire zuri artean eskutatzen direlako nire ametsak. Ondo Julen, poesia soziala, gerrak, ez daki zer, ez dute aspaldikoa poesia, baina ez du inoiz galtzen gaurkotasuni zoritxarrez, bale? Eta orain, Ruper Ordorikarena, beste mota bateko poema musikatu bat, Ane eta Hugok. Iritzi helduak, uste handikoak, gure herriaz, goiz eta arratz berriketan. Gure herriaz, nik ere nahi nituzke halako segurtasunak eduki, baina gauzak zer diren, kontuak ez zaizkit ateratzen ongi. Hori suertia, noen nahikoak diren hoiena, sasi guztien gainetikan, dabiltza egan, inorkezidan esan, euskaldun izatea zein nekezadan, hobe nuela hautazea munduko hiritar izatea. Kantu leunak, nahi nituzke jarri, eguzkia hain ubian denari, zaindu maite duzun hori.
Hala esaten didate, zertan zabiltza maite kontuetan, elkarbizitza jokoan, eta zu berriz bertso txikietan. Kantu leunak, nahi nituzke jarri, eguzkia, hain ubian denari, zaindu maite duzun hori. Kantu leunak, nahi nituzke jarri eguzkia, ainubian denari, zaindu maite duzun hori, zaindu gorroto duzun hori, zaindu maite duzun hori. Ya está. Oso ondo bikote, bai, euskaldun izatea ez da erreza, altzan gutxiago. Baina hori, eta zaindu maite duzun hori, eta gorroto ditugunak ere bai. Urrengoa, tokatzen zaie, Tamaio eta Unai Zamorai, Itxaro Borda, ezta? Bai, oso ondo. Badakit zure ondoan, zer eta nor naizein. Utsa udara gogoan, urrats hori baizen. Begiak zabalik, oinbiak lurrera, banabila palik, argi lurrean. Eman dut aunitza denbora, zer eta nor nintzen. Ikasten zura altxora, helduz maite mintzen. Begiak zabalik, oinbiak lurrean, banabila palik, argi lurrean. Maite dut, maite bizitza, zer eta nor naizen. Hegalda beldi gaur hitza, ahalikan maizen. Begiak zabalik, oinbiak lurrean, banabila palik, argi elurrean. Bueno, zeinek esan behar ziren bi hauei ere, poetari izango ziela, Ekipo, oso ondo. Eta bukatzeko, Mirera Gurmea berena, Oier eta Unasek. Bidaiatik itzulia zela egin nuen amets. Sofan eserita nengoen eta amariotzatik zetorren, maleta eta guzti. Zer modu zaudeten ikustera etorri naiz. Arduratuta naukazue, ganoraz konpontzen zarete. Zeharo nazi ninduen maletekin ikusteak. Zer bidaia klase zen ura. Zela notu zaizue etortzea? Tira, zoaz lasai, nik herrieta, baina ez den alde egitera uzartzen. Neuk beste inork ez zaitu ikusi. Zoaz betiko, aprobetxatu aukera, eman nion adore. Eskerrik asko esan zuen, geroztik ez da bueltatu, etxeko pasilloan dabil hala ere haren geriza. Eskerrik asko, matxikoak, eta honekin ja bukatzen dugu aurtengo, egin dugun irakurketa astea, poesia. Hori ere irakurri behar da, edo irakurtzeko aukera dago, eta hurrengora arte. Eta ondo pasa, oporrak, eta orain arte bezain txintxuak izan, gaiztuak.